asteko mi eskerre guztioi menegoteagatik eta gure ahotsa helarazteagatik. Bueno, dakizuen moduan, gaur Auzitegi Nazionalean epaiketa ezin dugu gure militantzia politikoagatik eta epaiketa honetan fiskaltzarekin akordio bat erdietsi dugu, zeinak bi urteko espetxe zigorra, zeinagatik bi urteko espetxe zigorra ezartzen zaigu. Printzipioz, espetxe zigor hori ez dugu beteko, fiskaltzaren idazkian bertan suspensioa eskatzen dela. Bueno, honen arira gaur deklarazio motz batzuk egin ditugu, behintzat lehenengo urratsa gisa. Hasteko, akordioaren idatzia eta marko orokorra segurako militante independentistek hitzartutakoaren berdina da. Lehenengo puntu gisa. Bigarren puntu moduan, helarazten nahi duguna da positiboki baloratzen dugula erdietsitako akordioa, aurrera egiteko balio zegulako eta Gartzelan sartzea ekingo duelako, baina honekin batera ere hainbat puntu helarazten nahiko genituzke. Hasteko, ezin zaigu ahaztu Auzitegi Nazionalean euskaldunon eskubideak oraindik orain ez direla bermatzen. Eta ez dira bermatzen ezkertiarra eta independentista izateagatik. Honekin batera ezin duguna antzi da Auzitegi Nazionala jarraitzen duela izaten ezker abertzalearen ilegalizazioan akuilu den epaitegi bat. Etxaiaren zuzenbidea aplikatzen den epaitegi bat. Tortura oraindik orain onesten duen epaitegi bat. Honegatik guztiagatik estatuari exigitu nahi diogu salbuespen legediak eta salbuespen auzitegiak bertan bera utzi ditzala behingo. Honekin batera eta azken puntu gisa ezin dugu ahantzi gure kanpainaren baitan aldarrikapen nagusi izandako beste elementu bat, torturaren aldagaia zuzen ere. Ez dugu ahazten 2011ko urtarrilaren 18tik 22ra 5 egunez Guardia Zibilak basatik torturatu gintuela impunitate osoz. Eta hori gertatu zen auzitegi honek ez duelako erremediorik jarri. Horrekin batera esan nahi duguna da ez diogula hori gu bakarri, baizik eta Europako giza eskubideen auzitegiak torturak ez ikertzeagatik estatua Espainia kondenatu egin duela, bai eta CPT-ek Europako torturaren aurkako prebentzio batzordeak gure adierazpenak sinisgarri eman izan. Ondorio, estatuari exigitzen dioguna da torturarekin behingoz bukatu dezala eta onartu dezala tortura sistematikoki euskal militanteen aurka aplikatu dela azeneko dute luzeetan. Honekin batera uste dugu badela garaia estatuak eta auzitegi hauek torturaren babespean izan duten ardura onartzeko. Eta ardura hau rekonozimendutik erreparaziora ere jauzi egiteko. Honekin batera esan nahi duguna da, aznugal gisa ez dugula etxiko guri gertatu zaiguna salatzen eta ondorioz jarraituko dugula borrokatzen guri eragindako sufrimendua ezerezean geratu ez dadin. Bueno, horrengo larun batean agerraldi bat eskainiko dugu beste lasaitasun batekin Iruñean eta bertan izan ditzakezuen galdera eta bueno, modu zabalagoan egingo dugu akordioaren balantzea iruditzen bazaizue.